Ni Oiana naiz eta Akaleia proiektuaren sortzailea naiz. Aurrean zu zaude, nik ematen dizu botere. Akaleia sortu zen gutxi gora bera 2022an. Nik aspalditik banekien proiektu bat nahi nola sortu. Justo urte hortan eman zen nire bizitzan kontekstu bat nun eta horitea posible izango zen. Ez dakat modu konkretu bat abestiak iteko, baina bai saiatzen naizela ez egiten abestiak musikari bat naizenetik, baizik eta gauzak sortzen dituen pertsona bat naizenetik. Eta hola naiz asko ze libreagoa, Oiana musikaria nahiko gogorra berburuakin eta nahiko epaitzailea. Figura hori egotia abesti baten sorreraren hasieratik da nahiko arriskutsua, orduan Oiana musikariari usten diot sartzen pixkat beranduago abestiak dazkanean zutabe sendoago batzuk edo. Eraikitzen nire buruan eta gero pasatzen naiz instrumentura edo ordenagailura. Nire abestiak hitz egitegoe basikamente da nahiko narcisista, baina nik esango duke hitz egitegoela niri buruz, ze naizta igual hitz egin zabalagoak dian gaien buruz, azkenean badian nire filtrotik pasatzen dian gauzak edo nik nola sentitze dituten gauza horiek. Nik normalian idazten detenean, bakarrikan idazten dut azala erretzen dudanean, benetan nire gorputzak sentitzen unean zerbait esan behar dula, eta askotan idazten ditut gauzak, pentsatu gabe hori geho abesti bat bihurtuko direnik edo ez, baina abesti gehienak horrela ateratzen dira. Nire lehenengo diskoak Ondoloin izena du. Ondoloin kaleratu nuen 2023ko azaruan eta grabatu genuen urte hortako udaran, Ozen estudioan, Zumaian, Jurgi Taboadarekin. Disko hortan daude 10 abesti, ez dakit esaten oso ondo ze estilo motatakoak dian, ze uste hainbat lekutatik pasatzen naizela, baina esango duke generalian diala nahiko abesti energetikoa. Gitarra elektrikoek dakate presentzia handia, baina badaude balada batzuk motelagoak ere bai, elektronikak ere badu presentzia handia, eta nahi gustatzen zait esatea dela pop rock elektronikoa edo. Gure zuzenekoak esango nuke diala nahiko divertigarriak, oso energikoak, gainera oso ondo islatzen da bandakoen artean dakagu oso rollo ona, eta nik uste eszenatoki gainean hori ondo islatzen dela, eta ikusleak eta entzunleak ebai hori ikusten dula, eta horrek sortzen du konexio bat, entzunlea eta eszenatoki gainean gaudenengan, dala ebai hori bilatzen saiatzen geana zuzenekotan. Aldi berian oantxe bertan abesti berriekin eta ideia berriekin buru belarri nago. Bereziki pozik eta ilusionauta nago, sentitetelako oantxe bertan bai hasi naizela kapaza izaten gauzak benetan nahi ditudan bezala iteko, goguakin emaitza nolakoa izango den ikusteko. Niretzako musika da erantzun oso natural bat, nire behar artistikoei edo, eta jakasi ikusten dut era pertsonifikatu batian bezala edo. Lagun bat izango bazan bezala, bizitza guztia nirekin eramango dudana.